Ibaiak txikin daude eta hau da uholdeak eta arazoak sortzen dituena. Keza errepikaria da. Egia da, zer egiten da horri buruz? Egia da, askotan uste izaten dela Ibai Ertzeka landari dia, ez dana zikinkeria, landari dia da eta berezkoa da Ibai Ertzena, ba, horrek sortzen dituela uholdeak inguruan. Eta datu objektiboa da, landari di hori ubidean eta gehiago honek gainezka induenean ez duela sekzio hidraulikorik apenas kentzen. Egia da bai, azpiegitura batzuetan, zubietan edo batzutan estaldurak dauzenean, sedimentuak eta batu indirenean batzutan sekzio hidraulikoa murriztu iten dela eta hor gune horretan sortu daitezkela arazoak. Horretarako urak badauko mantenimentu zerbitzu bat, baina jakin beharko genuke titularra dela arduraduna, infrastruktura azpiegitura horretako titularra, zubi edo estaldura horren titularra dela beharra duena, behartuta dagoena sekzio hidrauliko hori mantentzeko. Uraren helburuetako bat ur mazen mantenua eta hobekuntza da. Nola babesten ditu urak? Babesten ditu mota desberdinekaz, batetik araudia aplikatuz, autorizazioak emanez, planeamentuko txostenak egiten, guzti horretan urak egiten duena da baldintzatu erreka inguruetan eta erreka eta ibaiak kaltetu ditzakeen gauzak zen neurrira arte eta zelan egin behar diren. Hori da lehenengo jarduera mota bat, eta besteetan egiten duguna da obrak egin, berreskuratze lanak, mantenimentu lanak, landaketak, batzutan obra handiagoak, gauza bietan egiten du lanak.